Kaixo, Alatzelazpita naiz, PPX-eko langilea, eta gaurko egunean ekarri dut beste pare bat joku etxeko txikixenak eta esan txikixenak entretenidu aldizateko. Kasu honetan, proposatze duten lehenengo jokua aldogin etxeko dozen lekutan, bakarri biako dugu pelota bat eta mai bat. Hementxe guztu zuen, bezala. Eta arauak, ontsa esplikako txut nera arreba txikixekin batera. Bai? Hala. Una explicación super larga. Osa, joku honetako jarriko da hori, parez pare aurrean. Eta errexan egongo da pelotia. Orduan, gu hasiko ga, en plan, tik-tak, tik-tak. Orduan, jarri eskua gola, eta nik ingo tik eta zut tak. Osa, tik, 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 vale, horrartu. Hori itzen dugunean, azten gazenean holaxe, batek aldo hartu pelotia. Eta horrengoan berriro lagen bian. Baina, nik hartzen dut pelotia, eta zuk eskua zabalik joten bozu maixa, puntua galdu duzu. Orduan, nik hartzen bot pelotia, zuk ingozu esku etxita. Eta galdu tenia, aldozu hartu edo tik. Eta orduan, itzen bozu pelotia esku etxita edo maixai eskua zabalik, galdu duzu. 3 puntotara. Venga. Jokua baitu ostean, bigarren jokoekin hasiko ga. Kasu honetan, espazio zabal bat beharko dugu, eta bideoan ikusten dugun bezalako oin eta eskuek marraztuta dituzten plantillak. Plantilla hauek gu marraztu beharko ditugu, baina gure eskuta baina karratzi izanik ez dira bat esaraiak etxeko. Marazkixak jain da ditugunean, zelo pixka batekin lurrian pegatuko ditugu, binan edo irukoteka. Gure helburua alde batetik bestera pasatzea da, baina horretarako marrazkian esaten duen gorputzeko atalekin ukitu beharko dugu papela. Bestela berriro hasieratik hasiko gara. Animo eta ez deskoordinao, erresa data. Espero dute jokoa gustatu izana, eta, beste bat arte. Hala, aio!